itzuliko zela uste nuen. Agian ark ere ritual bitxiren bat izango du, Paris ikusi adibidez. Ez kritikatu nire ritualak. Zer duzu, Zapatxo? Izuaren egoitzan gaua igaro duenaren itxura daukazu. Ondo zaude? Ez. Ikaratutanako gaurko probakatik. Hartzen ez panaute zer? Wow. Ez dut hitz negatiborik entzun nahi. Konforme? Amada. Gero deituko diot. Berriketa gustatzen zaio nelako egunetan. Zapo! Ez hasi zu ere. Hori, zure pinponeko pala. Ni hemen txegongo naiz. Eta gero irtengo gara. Ezagutzen ditut zure ritualak. Denak. Ez. Ondo nago, bale? Hori xentzun nahi nuen.